Asier Rodríguez López, euskal preso santurtziarra Basauriko espetxera itzuli da. Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak onartu egin baitu ARK hirugarren gradua lortzearen aurka fiskaltzak jarritako helegitea etxeratik jakinarazi duenez. Gradu erregresioaren kontra manifestazioa egingo dute bihar Santurtzin. 12 urte baino gehiago daramatza preso Rodríguezek. 2020ko uztailean gerturatu egin zuten Granadako espetxetik Soriakora eta 2021ko irailean Euskal Herriratu zuten Basauriko espetxera leku aldatuta. Auzitegi Nazionaleko fiskaltza etengabe ari da errekurtsoak aurkezten gradu progresioei, gutxienez 24 gradu progresioren aurka egina zuten urtarri hasieran. Auzitegi Nazionalak gainera lege aldatu zuen, orain arte ez bezala lege berriaren arabera presoa ezin izango da espetxetik atera, fiskaltzak helegitea jarri abadio gradu progresioari. Arratsaldeon, Beatriz Artolazabal Justizia Sailburu eta EAJ-aren Gasteizko hautagaiak beste ekitaldi bat erabili du oraingoan ikastola baten urteurrena etaren jatorriaren aurka egiteko. Frankoren aurrean indarkeriarik gabeko errebeldia modu asko zeudela adierazi du, hala nola kaikuak jantzea. Hain zuzen ikastolako egungo ikasleen presentziaren aurrean helarazi zuen etaren indarkeriaren sorrera diktadura frankistaren aurkako erreakzio gisa ez zela saihestezina izan, akats bat baizik. Sortu zenetik bertatik alde guztiei mina eta sufrimendua baino eragin ez dien. El nacimiento de la violencia de ETA como respuesta a la dictadura franquista no fue inevitable, fue un error. ETA fue un error desde su mismo surgimiento y, por tanto, ETA lo único que causó fue dolor y sufrimiento para todas las partes. Erreakzio soka luzea ekarri dute Artolazabal sailburuaren hitzek, askoren iritziz frankismoaren zuriketa ekarri baitute. Bada hain zuzen ere, Javi Buzesek errepresio frankistaren 1960 eta 1975 artean Gipuzkoan izan zuen eragina ikertu zuen bere tesian. Orain liburua eman du argitara, Oposición, represión y graves violaciones de derechos humanos en Gipuzkoa izena duena. Historialariak 100 biktima identifikatzea lortu du eta gaur berarekin egin dugu konexioa entzun. Denbora asko daramagu ikerlari askok ikertzen gerra eta gerra osteko errepresioa, eta dirudite bukatzen dela errepresioa, frankismoaren errepresioa bukatzen dela 1945 edo bigarren mundu gerran, baina ez, diktadura luzeago izan zen, gutxienez 80 hamarkada iraun zuen, eta nire helburua zen hori, azken urteko frankismoarekin biktima lokalizatzea. Rodolfo Ares PSko buruzagi ohia hil da, 68 urte zituela. Patxi López lehendakari izan zen garaian, Eusko Jaurlaritzako barne sailburu izan zen 2009 eta 2012 artean. Aurretik, 1984-tik 2009-ra Eusko Legebiltzarreko kide zen, eta Fernando Buesaren lekukoa hartu zuen parlamentuan PSko bozeramaile gisara, etak 2000-garren urtean ura hil ostean. Barne sailburu izaten utzita ere, 2016 arte legebiltzarkide izaten segitu zuen Aresek. PSren koordinazio eta antolakuntza idazkari izan zen Ramon Jauregiren, Nikola Redondoren eta Patxi Lopezen garaietan. PSko buruzagi izan da, azken 20 hamarkadetan rol garrantzitsua izan zuen Euskal Herriko politikan. Bera zen alderdiaren buruetako bat, Jesus Egigurenekin eta Arnaldo Otegik Txillarreko elkarrizketak hasi zituztenean. Loiolako negoziazio prozesuan PSren negoziatzaileetako bat izan zen. Eta gaizaldatuta, garraio publikoan maskara jantzteko derrigortasuna bertan behera geratuko da otsailaren 8an. Espainiako gobernuak hala erabaki du. Ministroen kontseiluak otsailaren 7an sinatuko du maskararen erabilera garraio publikoan bertan behera utziko duen agindua, eta hurrengo egunean sartuko da indarrean. Maskara jantzea derrigorrezkoa izango da aurrerantzean ere, osasun zentroetan, erietxeetan eta zentro soziosanitarioetan, hala nola optiketan, farmazietan eta hortz kliniketan. Carolina Darias osasun ministroak adierazi du egoera epidemiologikoa oso egonkorra dela,
eta horregatik hartu dutela erabaki hori. El próximo Consejo de Ministros del 7 de febrero elevaré la propuesta de la eliminación de la obligatoriedad de llevar mascarillas en los transportes públicos. Eusko Jaurlaritzak joan den astean jakinarazi zuen Labraza eta Azazetako proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso zuen jada ingurumen inpaktuari dagokionez eta Aixe Indarrek jakinarazi du Azazetakoak ere jaso duela jada. Nafarroan ere beste lau parke eolikori eman die gobernuak ingurumen baimena. Eta Europako beitegirik handiena Euskal Herrian dago, Kaparroson zehazki. Egungo ingurumeneko baimen bateratuaren arabera, Baie de Odieta kooperatibaren makrotxaldeak 7200 esne behi baliatzeko baimena du, baita 600 zekor eta 40 eguneko txalak ere. Hala ere, irregulartasun bat antzeman da enpresak animalia kopurua handitzeko eskaria egitean aurkeztu duen dokumentazioan. Enpresak 7620 animalia izateko baimena du, gutxi gora bera, baina azken dokumentuetan adierazten da makrotxaldeak 7900 abere dituela orain. Sustrai erakuntza fundazioak salatu du, Baie de Odietak bere instalazioak legez kanpo handitu dituela eta Nafarroako gobernuari eskatu dio salaketa egiaztatzeko eta hori zuzentzeko. Eta nazioartera begira Vladimir Zelensky Ukrainiako presidentea aspalditik ari zitzaien esaten mendebaldeko herrialdei tankeak bidaltzeko. Azkeneko asteetan Alemaniak fabrikatutako Leopard 2 tankeak eskatu ditu zehatz-mehatz. Izan ere horien 2000 ale baino gehiago daude Europan. Orain gutxira arte zur jokatu dute aliatuek eskaera hori dela eta baina AEB-ek nabarmendu zuten aurreko ostiralean Errusiaren aurkako borrokan Ukrainiari laguntza militarra emateko orduan ez dela mantsotzeko garaia harago joatekoa baizik. Beraz, Alemaniak eta AEB-ek iragarri zuten atzo tankeak entregatuko dizkiotela Ukrainiari. Eta kulturan gurera bueltan ura bere bidean koral kontzertua Gasteizen izango da. Ekimenak edizio berria aurkeztu du goizonetan eta hainbat nobedade iragarri dituzte. Hiru helburu bat egiten ditu. Bata, euskara, gizarte berrikuntza eta euskal sormena uztartzea. Inoiz egin ez den egitasmorik potentena da hiru helburu horiek aintzat hartuta. Guretzako gainera oso garrantzitsua da aurten bereziki ura bere bidean ekimenak behingoz arabara salto egiten duelako. Eta kiroletan Espainiako kopako final laurdenetako kanporaketa jokatu zuen atzo Osasunak Sevillaren kontra 18 urteren ondoren finalerdi eta ara iristea lortu dute. Bieta bat gairendu ostean, 20.000 zale inguru bildu ziren Sadarren eta Nafarroako bandera eta ikurrina dezente atera zituzten zaleek. Izenda ez, emozioz betetako partido bat, ez dana ondo hasi, euri guaino gehi izen di, gero buelti mondotza, horretik jarri ga, emote ban hor geunkela, gero golpe latza jaso dugu, baina bueno, gure jentiaz ba mondotza buelti horri be, eta sorionez ba ondo amaitxu da ez, nik uste dut, emozio asko partido baten barrun, baina bat ez bezos esan biko ganeuke posa ez, momentutan jenti oso oso posi da, bai gu eta bai gorritxo ganek.
Urteko azken hiruhilekoan 9.000 lanpostu baino gehiago galdu dira Hego Euskal Herrian, lan merkatuan nabaritu da inflazio handiak 2022ko azken hiruhilekoan ekonomian eragin duen moteraldia. Irailetik abendura 9.900 lanpostu galdu dira Hego Euskal Herrian, Espainiako Estatistika Institutuaren biztanleri aktiboaren inkestaren arabera. Aurreko bi hiruhilekoetako joera etenda horrela. Landunen kopurua bezala langabena ere igo da eta 7.300 gehiago zenbatu ditu INEK. 2021ko abendura atzera eginez gero inkestak dio urte osoan 2.500 lanpostu galdu direla eta 3.000 pertsona gehiago daudela lanik gabe. Eta lan gatazketara salto, Bizkaiko kasua zaritu gara lerroburuetan, baina metalgintzarekin lotuta bada berririk Gipuzkoan ere. Hain zuzen, gaur hasi da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmenaren negoziazioa. Negoziazio mai ofizialaren lehenengo bilera izan dute adegik, eta ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hori bai, beste lurraldeetan ez bezala sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du, eta batzarrera bakoitzak bere eskaera eraman du. Laben arabera, adegik ez du inongo proposamenik eraman, eta esan duenez langileen aldarrikapenak gutxi ezten saiatu da. Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa astear dago. Negoziazio maila eratu dute dagoeneko eta lehenengo bilera urtarrilaren 26an izango dute adegi patronalak eta ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera euren eskaerak eramango dituzte. Labek adierazi duenez, edukiz betetako hitzarmena nahi du. Honekiko da edukiz betetako hitzarmen bat izatea. Ez akordio bat, babuno garen garaian zerbait bermau eta aurrea iteko ez bairutzen zaigu badala, Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena astindu bat emateko. KPI-a bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatu guztiek eta krisia gaindituta gainera enpresa askotan irabaziak 7 aldiz gehiago handitu direla langileen soldatak baino, ohartarazi du Comisiones Obrerasek. Gaur egun ja enpresek onurak atera dituztela, enpresa askotan 7 aldiz gehiago akumulatu dira onurak, benefizioak, langileen soldatak baino. Zentzu horretan, behar beharrezkoa da KPI-a bermatzea. Eskaerak baina aratago doaz eta ELAk aitortu duenez, erronka ez da erraza izango. Orduan, bueno, ba, ikuste dugu erronka ez dela erreixa izango. Negoziatzeko prest daudela uartarazi dute sindikatuek eta beste lurraldetan ez bezala, Comisiones Obrerasek espero du patronalak negoziazioa ez blokeatzea. La agilitatean oinarritutako negoziazio bat izatea, zentzuen eta patronala maia ez blokeatzea. Momentuz ez dago batasun sindikalik, hala ere ELAk ez du baztertzen. Baturak indartuko gaitula iritzitza, itor... Saiakeran betitea hor ikusikoa, bai, posible bai. 2022an sinatutako hitzarmenen negoziazioa ELA eta patronaren artean egin zuten eta gerora LAB, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek ituna sinatu arren, LABek argi du ez duela onartuko adegik akordioa sindikatu bakar batekin adostea. Ez egon onartuko akordiok sindikatu batekin bakarrik adostea. Bestaldetik, Globo enpresa banatzaileari 57 milioi euroko isuna jarri dio lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzeagatik eta atzerrian lan irregulartasunengatik. LABek denbora darama Globoko langileen egoera prekarioa salatzen eta irailean abiatutako bide penala Bartzelonako prozesuarekin batzea erabaki du. Globo, janari eta erosketa banaketa enpresak hainbat milioi euroko isunak pilatu ditu. Oraingoan, 57 milioi euroko isuna jarri dio Espainiako gizarte segurantzaren lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzegatik eta atzerritarren lan irregularragatik. Zeia hemen reinzidentzia badago, temeridade argi badago, Madrileko salaketa hau, edo bueno, santxino hau, lehenengo os hartzea. Ebazpenek argi utzi dute Globoko langileak ez direla autonomoak, beste konturako langileak baizik. Egoera horrela, Espainiako lan ikuskaritzak ez du baztertu enpresaren aurka bide penala irekitzea. Por supuesto, a las empresas que vulneran reiteradamente no solamente las normas laborales,
que esto ya lo conocíamos, sino que además se revelan frente a los trabajos de la función pública, en este caso en la Inspección de Trabajo, pues desde luego actuaremos con el peso de la ley. Labek dagoeneko abian du bide penala, bada fiskaltzak Euskal Herrian hasitako bidea Bartzelonako prozesorekin batzea erabaki du. Hala otzailaren bian, Labek deklaratuko du bertan. Isunek ez dute momentuz Globoko langileen irregulartasuna konpondu, eta beharginek erakundeen partetik jasotzen duten babes gabetasunez ohartarazi du sindikatuak. Babes gabezi bat sortu egin dela ere instituzioen batik. Zaten salaketa hauek eta santzino hauek badatoz gizarte segurantzak izandako galerak edo kontraprestazio horiek osatzera. Baino ez da esaten argita garbi langileei jaio egiten zaiela eskubidea eskatzeko retan egindako aportazioak. Hau ez da ofizioz egiten eta ez dira egiten dei masiborik. Nafarroan berriz greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera Nafarroako medikuen sindikatuak hauteskundetarako lau hilabete besterik geratzen ez direlarik, sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mai gainera. Nafarroako medikuen sindikatuak greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera. Hauteskundetarako lau hilabete besterik geratzen ez direlarik, medikuen sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mai gainera. Beste erkidego batzuetako ordainsariekin berdintzeko soldata igoera, medikuen agenda beteta dagoenan norberak paziente berriak kudeatu ahal izatea eta azkenik esklusibotasuna kentzea nahi dute. Hau da, funtzionario izan da zerbitzu pribatuan lan egiteko aukera. Hauxe kolektiboaren aldarrikapen historikoa bada eta aldi berean oso eskakizun polemikoa. Bai gizartean zein alderdi politikoen artean iritzi ezberdinak daude. Neurri legitimoa alda edo osasun pribatua bultzatzeko pausoa. Navarra Sumak adibidez ez du arazorik ikusten esklusibotasuna kentzearekin, baina gobernuko kideak ordea kontran ageri dira. PSN-ek aldiz ez du esklusibotasunarekin amaitzea alboratzen baldin eta greba saiesteko balioa du. Hori da azken finean gobernuaren helburua eta lehentasuna, greba saiestea. Horretarako negoziazio eta bilera aste garrantzitsua igaro du osasun departamentuak medikuen sindikatuarekin Nafarroan. Hala ere grebaren arriskua ikusita osasunbideak zerbitzu minimoen planteamendua antolatu du dagoeneko. Osasun zentroak jaiegunen moduan funtzionatuko lukete greba hau aurrera joatekotan. Hau da, larrialdiei bakarrik atentzioa emanez. Lab sindikatuak medikuen esklusibotasuna ezabatzeko erabakiaren aurkako elkarretaratzea egin du Iruinean. Nafarroako medikuen sindikatuak esklusibotasuna kentzea, baina dagokion osagarria kobratzea jarraitzea eskatzen du. Berriz ere, osasun sistema publikoa ondatzearen alde egin du. Eta osasun negozio pribatuen interesen alde. Oraingo honetan, onartu egin du, Nafarroko gobernuak kentzen badu, arriskoan jarriko du osasun sistema publikoa eta salgai utziko gaitu interes pribatuen mesedetara. Gobiernos sanitarios privados, en esta ocasión. Jarduera publikoan eta pribatuan batera aritzeak honako ondorio hauek ditu. Por el sindicato médico reivindicando una serie de medidas que nosotros no. Lerroburuetan esan bezala Rodolfo Ares Hilda Lópezen herrizaingo sailburua eta PSren buruzagi nagusia mende honetan. Los socialistas vascos queremos mostrar nuestra satisfacción y, por supuesto, nuestro total apoyo a este acuerdo. Hemos estado informados en todo momento. Este es un buen acuerdo para España y también para Euskadi, para la sociedad. Les hemos convocado para dar a conocer la posición de los socialistas vascos sobre el plan de paz y convivencia que recientemente ha aprobado el Gobierno vasco. Como ustedes recordarán, al borrador del plan autonómicas, y he considerado, y así lo ha entendido el Lehendakari, aunque desde un punto de vista legal no hay incompatibilidad, desde un punto de vista ético y político no se puede compatibilizar estas responsabilidades. Y por eso, una vez que el Lehendakari ha convocado elecciones,
Compañeros y compañeras, amigos y amigas, egunon, buenos días y bienvenidos a este congreso extraordinario de los socialistas vascos. Nunca hemos descartado que las graves heridas hayan sido producidas, desgraciadamente, por el impacto de una pelota de goma. Su presencia, como ya ha dicho la portavoz, también en el grueso de la reunión que mantuvimos ayer, analizamos la situación económica, política y social, especialmente. Gaiz aldatuta, Artxanda Parke Bai plataformak alegazioak aurkeztu dizkio berriz Recycling SL-ren proiektuari. Joan den azaroan Eusko Jaurlaritzak hondakinak kudeatzeko ibilbide orria aurkeztu zuen. Horren arabera, zabortegi bat irekiko da Artxandan. Proiektua ezagutu ondoren, plataformak 16 alegazio aurkeztu dizkio proiektu horri. Eta garraio publikoan maskara jantzeko derrigortasuna bertan behera geratuko da otsailaren 8an. El próximo Consejo de Ministros del 7 de febrero elevaré la propuesta de la eliminación de la obligatoriedad de llevar mascarillas en los transportes públicos. Gasteizko udalak bestalde gazte gamerrentzako espazio berriak ireki ditu. Gasteiz hobetuz txiki programaren baitan kokatzen da ekimena eta San Martin auzoan ezarri dute lehena. Gune hau 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta dago. Bideojokoen eta gaming kulturaren inguruko espazioa da Gazte Gaming. Gasteiz hobetuz txiki programaren barruan herritarrek hautatako proiektua da. Online jolasteko, gamingaren gaineko gauza praktikoak ikasteko eta kultura horren inguruan beste gazte eta nerabeak ezagutzeko aukera izango dute bertan. Izan ere, elkartzeko eta bideojokoen eta elektronikaren arloko jarduerak partekatzeko gune bat izango da. Hiru espazioetan banatuta dago kuadrilla eremua, Gorrizon eta atelier gunea. Gorrizon da eta hemen nagusiki ordenagailuekin jolastukoa, joku ezberdinetara, adibidez LOL, Minecraft edo nahi dituzuenak. Bueno, hau kuadrilla zona da eta hemen ikusten duzuenez hiru telebista dazkagu eta hiru telebista horiekin PlayStationa joango dira eta nagusiki PlayStation bostera jolasteko gunea. 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat bideratutako gunea da, eta bi monitore hezitzaile izango dira espazioan, erabiltzailei arreta eskaintzeko. Erabiltzaileek hilabeteko bonua eskuratu beharko dute ordenagailuak eta kontsolak erabiltzeko. San Martin zentroan kokatuta dago, auzoko bizilagunen elkartearen lokaletan, kirol instalazioen alboan. Gazte Gaming asteburutan irekita izango da eta adinaren araberako ordutegia izango du. Gainera, hilero igande goiz batean, jarduera bereziak, tailerrak eta lehiaketak antolatuko dituzte. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere, ura bere bidean ekimenaren edizio berria aurkeztu dute goizonetan Gasteizen. Doktor Deseo, Zea Maiz, Kalakan, Rosalén, Bulego eta Olat Salvador arituko dira besteak beste urriaren 28an Beken Bilboko Orkestra Sinfonikoak eta Bilboko Koral Elkarteak lagunduta.
Hala ere, ohiko kontzertua beken izan arren, Gasteizen ere kontzertu erraldoia egingo dute. Ura bere bidean 23 ekimenak Gasteizera heldu da eta aurtengo egitarauak zenbait ekitaldi Arabako hiriburura zabaldu ditu. Garrantzitsuena da Ura bere bidean koral kontzertua. Kontzertuak partiturak abezbatzen bertsioan estreinatuko ditu. Irailean izango da eta aurreikuspenen arabera Buesa Arenan antolatuko dute. Horrez gain, urriaren 28ko kontzertuaren baino lehen, 360 graduko grabazioak estreinatuko dira Gasteizen errealitate virtualeko betaurrekoekin. Ja dagoeneko bai Strauss eta bestelako partitura batzuk bai jotzeko aukera izango dutela, baina oraintze bertan eskuragarri izango dituzte, esaterako Elton Sarmiento, Rozalen, Sutagar, Urtz edo Gozategiren abestiak, baina partituretan. Eta hoiek ikasteko aukera izango dutela berez, hiru nobedade oso garrantzitsu eta guztiak ere Arabari esker. Gainera 2023an Ura bere bidean egindako abestiak eta bideoak formatu digitalean eta fisikoan eskuragarri jartzea aurreikusita dago. Kultura arloko berriekin bukatzeko aldiz, Euskal Herriko hainbat artista eta ekoizpen lehiatuko dira arte eszenikoen Maxarietan. Apirilaren 17an Kadizeko Faia Antzoki Handiak hartuko du 24. edizioaren ekitaldia. De mi lado. ¿Consentís en renunciar a la corona, sí o no? ¡Infierno por esta traición! ¡Un espejo! Entre las numerosas pacientes que traté durante aquellos años, Rosa Teresa será seguramente la más interesante. Dicen que los músicos son ciervos heridos. Rosa Teresa es un hombre mortaja. Yo le voy a llamar piedra. ¡Ay, tarara loca, muévela! ¡Un patu a que cartu gintuen! ¡Y goga y batea! Apa. Gaixo. Ze pixutan ez batzu? Dago da ganera. Ah, nire bai. Nik emango diot. Markatu, eh? Ateak izte. Eta kiroletan emakume Master Cup txapelketaren 7. edizioan, 65 pilotarik hartuko dute parte, Murgian hasiko da binakako txapelketa urtarrilaren 29. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Anje Dualderen Muga bat beti horra bestiarekin agurtuko zaituzte gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, gero arte. Nondikan heldu naizen, edo nora noan, ibili naiz onduan. Ene kantu maitez eta txalotu naute, mira eder batez doatzu sentitu naiz, nintzena izaitez eta ene herria hain gora ikustez. Hala itzuli nintzen pozik eta baiko, baina barne barnean muga bat.
Onion, esto triste naval esatan. O sea, me parece como un poco artificio del cine, un poco barato. Vale. Ortibideratzeot lo de expositivo. Eta Christopher Nolan expositiboa da. Beti leporatzen zaio, ez dena esplikatu behar hori. Es que, a ver, Christopher Nolan hizo un poco pajas, partiendo de esa base. O sea, ni Tenet, pero en las que veo película me gusta. Bañada, o sea, un poco ida de olla, se espana su asalto en oriondo, yo no entiendo nada. Baina bai daukosan ikustot gidoen eiku espositibuak zen eta beren zinea, bere interesatzezakona ez da pelikula bat ikusteot modurik sutilean ian kontatzea, bere interesatzezakos ba bere temporaren inguruko